urtanta bat, bi urtanta, urtanta bat gutxi da, bi tanta ere gutxi dira. Baina zer da itsasoa? Ba urtanta asko batuta, ez alda ala. Bueno, bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, sortzi, behatzi, amar... Bimila eta hoita emeretzi, bimila eta berrogei, bimila eta berroita bat, berroita bi, ai ama, ze itxasua lortu aldetola, eh? Bai, bai, eh? Ia, ia, bai, bai. Tantak beteta do, itxasua egia zan, ez da? Bueno, kontatu zuek, tantak fundazioa, zer da zehazki? Bueno, ba, tantak erakundea bada, guk eta hainbat pertsonek sortutako erakundea, itxasoak babesteko, zaintzeko, eta azken finean planeta hobetzeko. Ze gauza bai. Garrantzitsua, zemuz da itxasoa gaur egun, zemuz zaintzen deu. Zaindu bakit ez dela oso ondo ditu, baina zemuz da. Azko zere hobeto egin genetzake. Bai, ez da? Ez da oso ondo. Ez da oso ondo, eta egia esan guelgia zapusten, eta eskuba bota behar dio, ez da? Bai. Danona da, eta gehien bat, bueno, guantxe kontatuko dugu hau dena, egaluzia piperrekin eta beste ima gauzakin, prestatzen duen bitartean. Ados, itxasua earki zaute zuen, zukaldia zen moz? Nik ondo. Bai, berako beto. Bai. Ni defendatzen az, baina bera beto. Bai. Zure bilagungo bai. Beha orduan. Ari lagunak, saio, beharrezkoa dakauta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet gaurko errezetakin nundik nua ibiliko gehan, ados? Bueno, garaian garaiko osagaiekin nahi geha, bakizu egaluzia, bukatzen nahi dala, baina azkenengo ondarrak dira, eta baitare piperrak ba, ekarrizkigoela ekoizle batek hementxe Euskal Herritikan. Eta hemen ingo deuna da, erresa, ingo deuna da, egaluzia piperretan, jarriko deu, eta ingo deuna da egaluzia pusketekin, nahi du, xerra batzuk, pasako ditugu piperretikan eta tipula utzetikan, eta ingo deuna da, hoi gero prejitu eta piperran gainean jarri. Baina piperrak ingo ditugu labian erre. Labian erre, zuritu, eta gero batzuetan prejitu pixkat, bale? Hoi zangoa gorko plateran oinarria. Gero ingo deu patata muselina bat. Ingo deu, bai tipulina lauki txikitan, patata ere bai, gorrituko deu gurinakin, takio ingo deuna da, limoia bota zukua, dena birrindu, eta batzu pixkate bai botako jau. Eta hori izangoa muselina lagungarri bezala platerantzako, bale? Eta gero ingo deuna da, barazki rostia. Hau da, barazki guzti hauek gordinikan moztuko ditugu fin-finak, zurituta, azalakenduta, piperra pusketa txiki bat, dena fin-fin moztuko deu, eta hemen ingo deu, masatxo bat. Masatxo bat ingo deu, irina, harto irinakin, legami pixkat, kominua botako jau, eta ura, nasketa ingo deu, eta barazkidanak bertan sartuko ditugu. Eta gero, nasketa horretatikan iten dana da, hartu, goiadakada bat, eta sartaian perregitu. Bale? Eta, hoi izango ari bai, lagungarri bat, bagure atu nantzako. Ados, egaluzia kasu honetan. Bueno, eta hau esan da, martxan hasi bergea, emango izkizuet lanak, behitu, bate, ingo itena da, patata zuritu, zenen esku jarriko hau. Erresak zaiak behentzako ziren, eta? Bueno, bere. Nahi zuen bezala, nahi zuen bezala. Venga, batek bat lauki txikitan inda azalaken dut, abesti azalaken dut, abere bai lauki txikitan in, bale? Vale. Hoi zuen kontu, ni piperra labian sartuko ditut, eta hasiko nahi zatuna moztu, eta piperretan jartzen. Bueno, bikote, kontaibia zuen, tantak nola sortu zan? Pues 2019an sortu genuen, bai. Ezta, baina egia da bolondres moduan lan egiteko aukerak izan ditugu eta askotan naturarekin zerikusia izan duena eta bueno, planeta hobetzearen ikuspuntuarekin edo beti lotuta. Bikain eta zuek adibidez esan zenuten guk ere badakau gure zerbait sortia guria eta honekin indar gehioin, ezta? Bai. Zerbait ikusten zenuten txintxilikan, zer nunbaiten beharra zeola edo? Arlo askotan. Arlo askotan, bai, gehien bat, horia, itxasoarekin zerikusia,
era bat. Bai. Ze, bueno, kutsadura askotan ez, azken garaietan eta azken urteetan asko hitz egiten da plastikoei buruz eta bai, mikroplastikoak eta historia eta hori da kriston arazoa, baina baita ere, ba, ez aldaketa bat. Hori arazoetako bat, ez? Baita ere, pues itsasoa berotzen aria, baita ere azifikazioa, bueno, eta, ez? Hainbat, hainbat arazo hor daudela eta bueno, ba pentsatu genuen zer egin dezakegu guk? Ba, zeo zer eta horrela sortu zen tantak, ez? Azkenean, pues tanta txikitxo bat hori da gure aportazioa, baina bueno, agian, ez? Ba, guztion elkarrekin elkarlanean. Esan duen bezala, tantas itxasua sortzean bezala, ba, plastikos, daun sabor guztia sortzea ere bai, ez da? Bai. Ai, ama. Bueno, eta zue bilak, zein da zuen ogi bidea, ose ikasi dezute ontan murgiltzeko? Pues egia esan, bueno, ez dugu esan, baina tantakek bai egiten dabela lan, hori, ba, planeta hobetzearen alde, baina bebai osasunarekin zeo zer ikusirik daukan. Azken finean, oso lotuta dauz gauza biak. Dudi gabe, dudi gabe. Itxasuan osasuna gure osasuna da, azken finean osasuna, bai. Naturan dago, ez da? Ta gaitza bai. Baita ere, bai. Ez alda, ala. Ta gu osasunan bilagoaz orduan, ez da? Hori da. Ondo. Vale. Eta kontatu, a ber, ez dakit muztin. Hori, banik ikasi neman INEF? Bueno, bai. IBEF, hemen Gasteizen ez nintzen sartu eta Madrilera. Ja nintzen. Vale. Ikastera eziketa fisikoaren inguruan eta kirolaren inguruan. Ados. Eta nik itzaz biologiak hasi neman, bai. Vale, eta ados. Santiago Compostela joan berez nintzen, hemen ezagolako. Eta gero tantakeko hainbat partaide, ba, baita ere baude hainbat itzaz biologo, gero baita baude bueno, argazkilariak, urpekaritzako argazkilariak, eta bera, eta, bueno, talde diversoa, ez? Eta azkenean eriatzek diona, pues planetaren inguruan hobekuntzatzik itxoak bilatzen. Bikain, eta hori guztien artean, zein da egiten dituzuen eginkizunak, lanak edo historiak gaudena hobetzeko? Ba, gauz ezberdinak egite ditugu. Atzo, adibidez, egon ginen Plentziako itsasadarrean. Bai. Eta bertan egin genituen, bueno, itsasadarreko eta kantauritzaseko bioanistasuna saltzen. Bai. Gero itsasadarra garbitu egin genuen. Vale. Eta gero, ba, bertoko zaborra, ba, kuantifikatu eta saldu, ez ere indezakegu. Ze, karo, askotan esate duguna, adibidez, ondartza garbiketak egite ditugunak, bai, dira, bai ondartzakoak, bai urpekaritza egiten, vale, egiten ditugun garbiketak, azkenean hori badatan tatxo bat. Osea, arazoa konpontzeko ez da ekintza hori, baina oso baliagarria da. Jendia kontzientziatzeko. Bai, hori da. Jendea esitzeko, ez? Claro, claro. Eta atzo horrela sortatu zen, baina hau garbituko dugu oso, nahiko garbi dago. Baina gero, karo, esertzen zaenean, ez? Eta makurtzen zaenean, eta ja hasizien hainbat beira, hainbat, bueno, denetari topatu genuen. Bai, hori gertatzean bezala, izpiluan jartzen zenean da urreatzen zenean da izetakaten hemen, ez da? Hori, erbilatik ikusita. Ez, baina arrazi duzu, egia esan gainea. Gaina, zaborra hor dago, gehiago itxasaldi potente bat etortzen da, emateu garbitu indala, baina garbitu indala, bai, baina nun dago zaborra. Horia. Ez da zaborte gira jun, ez bai, da inoagun, hortik handa bildantzan, bai, ez da? Bai, bueno, eta udaran, ez? Ondartza garbitze ditugu egunero, eta bar, eta hori, bat dirudi... Hori guantz izan dezu egia, bai. Zatik, gure itxasertzak eta segarbiak ikusten dian, claro, noski, goizero, danak ondartzan juma jo lehenuo, kamionak pasatzen dian alde batetik, bai, bestia garbitzen, eta mateu, bai, esetxukuna do. Horia. Nei betu da, ontan gertatu zait, neon festa batian, eta galerna etorri zan, galerna bakizu, gure bai, itxasuan ze famatua dan. Galerna bat etorri zan, eta jata han kanpon zion dana, zaborra bestia galernakin dana itxasua, garrra. Eta esaten, ze kristo dau. Bai. Eta hori adibaz ez da, ez zaborrak, osea, sakarrontzik ez daudelako, ez garbitzea ez dialako etorzen, baizik eta gu dano jendiak gauzak lurrea botatzen ditugu bai, lako. Zikistu bai, noitura bai, txarra bai, da gau. Bai. Jan, eran, bota, bestia, bota, festagiru da, garbituko gube. Bai. Bai, eta galerna etortzen bada, o zaparra hundi bat eta dana itxasoa. Bai, bai. Eta gero, ai, hau gaizki organizatuta da, gaizki ez. Azkenean gaizki oituta gaude, ez da? Hori, bai. Eta, bueno, eta supermerkatura baita ere joaten garenean, ez, edo merkatura. Eta gauzak erosten ditugunean, hor baita ere erabaki bat dago aurretik, ez? Zer hartuko dut, hau plastikoan dagola, edo hau fresko eta plastorikorik gabe har dezakeana, edo nik neuk poltzak eraman, ez? Orban, bai. Bai, eta beti emate dio, ba, bai, arazua da hola goitikan, aske hau hola dago eta hola saltzen duet, bai, baina guko aukera dakau nola erosi ere, bai, ez da? Pizka kontzientziatu behar gea. Beitu dizu, ba, galdeat, hau ere moztuko dut edo ez? Bai, erabliko dugu hori ere, bai. Bai, txortena hori ere bai erabliko dugu. Hau karratutxoak ez da? Hoi karratutxoak oso ondo, eta gio dene hemen jarriko dugu, gurin pixkat, olio pixkat, eta dana prezitzen jarriko dugu. Ba, egia esan, bai, zenbat lan inbiar deun danon aldetikan, eta zuek esan dezuen bezala, bai, danok ibiltzeka azkenian
garraio publikoa badakigu da hola, baina gure kotxen jutegea. Badakigu ez dakiz zer da hola, baina... Azkenean danak iten deu, danak iten deu, danetikan... Dano dakago betzeko, alegina, ez da? Bai, horrean. Ondo, bueno, eta ekintza guztiak. Itxasokin lotuta daude edo beste ekintza motakuak dituzu ere bai? Bai, printzipioz, denetarik lantzen dugu. Egin izan dugu adibidez Urdulizen. Bai. Baso autoktono bat landatu. Urdulizeko ume bakoitzak. Bai. Landatu dugu zuaitz bat, bere izena imini, berak zaindu. Eta, bueno, naturarekin lotura hori sortzearen inguruan hor lantzen dugu. Norberak daukan, dozela zaindu behar duen natura. Eta baita ere ibilbide divulgatiboak egin ditugu, baita ere, txiritziak, ez? Orduan bagoaz ibiltzen, osasungarria delako guretzat eta planetarentzako, eta baita ere, ba, depende zein ibilbide egiten dugu, ba, bertako gauzak azaldu, ba, sopelako flixa, adibidez, edo Urdulizeko baita ere arrokak, eta, bueno... Zuek Urdulizeko esate? Bai. Bai, eh? Bai. Nabaritu zuia, ez? Nabaritu, ez? Bai. Eta, bai egiten dugu... Izatez trapagartarrak, eh? Baina orain Urdulizen bizitzen. Garbi gelditzia, eh? Hori, hori, hori. Bai, bai. Hori garri. Punta, ebatu ja egan. Bai, eta adibidez, bai egiten dugu lan nahiko eskolekin, eta institutoekin. Vale. Institutoetan ematen dugu lan itzaldiak, biodibertsitatearen inguruan, eta adibidez eskoletan pasaren urtean egin genuen proiektu oso polit bat, birziklatzen inguruan. Vale. Eta oso polita. Umeekin eta lan egitea oso polita. Zer ikusten duzu birziklatze historiakin? Hola, ikusten duzu? Hola, norokorrean, kasi berandu eltzen garela, ja. Osa, birziklapena ezinbestekoa da. Ukustea ez dago aukerarik ez birziklatzeko, ez luke egon behar. Claro. Bai. Eta azken pausua dela. Hori aurrei eta, bueno, eta alduei baita ere, ez? Argi gelditu barsegu birziklatzea azken pausua dela. Garrantzitsuena badela, sabor gutxiago sortzea, sabor, ez? Gauzak berrerabiltzea, gauzak erreparatzea, gauzak konpontzea eta ja gauza guzti horiek egin ostean, bueno, ba birziklatu egingo dugu eta hori, ta sabor guztiak birziklatu egin behar direla da. Hori gaizien baserritar baten ez esaten azkenien. Ekologikoena gugea, hemen dana astea, hemen dana bukatzea eta azkenien esatezu. Saborra, hemen baserrian ino izate, saborrain. Organikoa animaliei, geo, ez dakit, baina geo kendu zuen egurra eta plastikoa etorri izan, zera, izango basan bezala gure salbazioa eta eharra treskatzak harri duna, ez da? Bai, bai. Ai, ama. Bueno, zue biloko, nea bota bai patata eta bai tipulina. Bale, eta azalak eta hor bera bota ontzira, bale? Ningoten ari bai, batzu jau xerretanin eta berta botako deu dana. Horrea, olio pixka bota jo eta gurinan erdila botako jo. Eta beste erdila gero botako deu birrintzeko garaian. Limoiakin batea. Bale? Osondo, zin jobe, osondo, hau esan bezala martxan jarriko deu, batzu jare bai botako jo, jarritugu gure egaluzia hemen tipula eta piperrakin, haure jarri deu martxan, eta bagoaz erreportaia ikustea. Eta zehazkinoa jungo geha, lurkoira jungo geha, baserri batea, eta ikusiko zuet, danaitegoe txukun-txukuna eta gaurkoen indizkigue, piper gorriak erreta, goazen ikustea. Guardion, lurkoien gaude, hemen ikusten duzuen ere atzen urpotzue, hau erabiltzen dugu negu gailoako, eta oain pipergorri jasoko ditugu. Gehorrengo ditu, makina berezi baten, eta ber, zer egitzen du. Bueno, hemen hasiko duain piperra jasotzen, pipergorri eda, hau pipergorri najeranoa da, hau erabiltzen da bati bat azala fine durako eta aragi asko. Guk hau gehien bat saltzen dugu gordinik jendek etxen erretzeko, labetan. Bestela guk etxen gehuntzako egiten dugu urte guztiako eukitzeko. Arrotza fregitu batekin edo patata fregitu ekin edo beha bakarrik oligoa bakarrik botata de oso gozoa da jateko, oso aragitxu da. Bueno, jaso ditugu, guan joango gera ikustea nola erretzen degun eta geho ja prestau zuitu eta a ber, nola jateko pres, utziko ditugu. Gu gehiten dugu, ipurdiek endu, eta gehiago ja makina pasatzeko, ordu nahi kusiko duzu, nola egiten dugu. Eta egiten da, aldan hazi gehienak endu. Jende askok oso egerretzen du, baina gutzako irutzen zaio lana handiagoa dula.
Geu vegetarian nola gean, ba urte guztiako jana da. Orduan horti hasi ginen. Bueno, hau Riojatik ekarritakoa da, osea, ikusi gendun, lehen txiker ba genduken, eta, bueno, esan gendun, lana errezago egitezeko, ahondigoa ekarri gendun. Hau da beste lan bat, baserriko lan asko bezala, kuadrilan egiteko. Da hontan, egizan, jende asko lantzen dio, landetxe etortzen da jendek, eta gaur lani badokuze, ba, piparra, hau, ba, etortzen dira, erretzen dugu, makina honek botatzen du lana, nahi duen guztit, orduan oso errezikin da lan bat da. Baserri gainea guk landetxe bat badauku, Lurdeia izena dona, eta orduan hor jende asko etortzen da, bati bat udan da, ja urte da martzen jendea. Badago jendea, ja iriki gendun ezkio, amairu urte, amala urte, udero, udero, hemen pasatzen dute. Bueno, presiditugu, ordu noain, tolbara botako dugu. Bueno, hemen ikusten dezute, ja airi da erretzen. Na, pixkanaka, pixkanaka, honea eroitzen dira. Erre guztu hori, ematen dio berezitasun bat, dakio azalak endutakon, gelditzen da. Bueno, baina ziko gea, azalak entzen. Erretan hola daun, azala oso horrezk ezten da. Lehen da bizi, esku kondo garbitu, noski, eta gero ja, azalak entzen hasi. Hau oso errezta da. Gero ja, tirak egin, dago ja, dau prest, nahi zan ezki hola jateko de bai, eh? Oligo gortine bota, baina gara, hori behar du, egun bihun barru jan. Nahi balin badu luzerako, konserba egin barra dago. Tarrotxo bat hartu, gatza apurua gotatzen dio, eta ja prez dau, baino maria itiko. Baino maria berrogei minutu, ude erosita daunen ja, otzeti ez kontatu, bide garrantzitsu da, zati bestela geho ez dute aguantatzen zeitzun fermenta egiten dira, orduan bide garrantzitsu da, baino maria ondo itia. Ba, hemen dau, azkena, hau da ja urte guztirako, jandaikena eta gordetaikena. Ikusi dezue, nola jasotzen deu, nola garbitzen deu, nola erretzen deu, gehu azalak endu, daia, baino maria egin da, urte guztiako. Hemen gaude, lurkoien, nahi zuen arte, ondo segi, da eskarrik asko. Ai, ama, Tomas, jarra paratu erosikena, guztua okatxar horrekin, eh? Egia san, eh? Nola daun bolin horrekin erreta, eta gehu ze erresuritu itun, eh? Bai. Ai, ama, guri itzei, gremen dazka horreta ez dakitain erresurituko ditugun, baino... Ea zubezen xamurrak iteitugun. Bueno, besarkada bat, ze txukuna dakasundana, eta horrela jarraitu, gu hemen jarraituko dugu, kosinatzen, besarkada handi bat. Bueno, hemen txaskau, patatak, martxan, bo, gueltat eman berdi jet, hauek egegi lehortzen badia, gogorreiten badak, eo, alde hu, ez netan toba bota, edo zerbait, baina ni usten dut, gio, limoiak inda gurinak inkrematuko dugu, eta itxura erra hartzen nahi da. Atunak ordazkau, eta piperrak, inberdiasuna da zuritu, ale? Vale. Erra hasiten da, zuritu, pepitak atea, eta mamila, haragila, lako zue, hemen txe. Gero, batzu ja, zurituko dugu, eta batzutik han pasatuko ditugu, bale? Bale, zuetako bat. Zuetako bat. Zuetako bat. Ez, vale. ez. Bueno, bai, tiratxoak atea. Tiratxoak atea, eta gero salteatzeko batzuetan. Vale. Eta, zu jungo zea, hemen, iten, nazketa. Botako zu, bi irinak, hartua eta garilana, legamia, kurkuma honen erdila baino pixka gutxio, ura eta nasketa ingo duzu, bale? Bale. Osa gaiagokin. Eta gero ja nasketa horta, jungo gea ja pusketa botatzen barazkina, bale? Venga, vale, oizuen venga. Kontu, eta ni barazki batzuk aurreatzen jungo naiz. Dena, pixatuta dao. Vale. Bai. Eman golzut, mingaina bat, vale. Nasteko, eta bariatxo bat, grumotxo balin badazka kentzeko dena, bale? Perfecto. Oizure kontu. Bale, ba. Venga, hau esan da, martxan jarri gea. Eta, badaki, dokumental oso dotore bat indezuela, ezta? Kontatu pixka, zertan datzan, da tanola ibilizaten hori prestatzen. Bai, ba, hori bada, egin dugun azken proiektoretariko bat. Olatua erakundearekin, ba, elgarlanean. Eta, bada, dokumental bat erakusteko zein ezberdintasuna den. Itzaz barnean ikusten dugun bizitza. Bai. Leku babestu batean eta leku ez babestu batean. Orduan, ba, olatu, abelantzuan joan enginen, ba, Cabrerara, Kolumbrete zirletara, Cabo de Palos, eta egon ginen hori grabatzen, ze hoi egin... Zepidea ja polita, ez da? Bai.
Ona, bai, ona. Oso, oso polita. Orduan, eta ze atea zu, ze konklusio atea zu, dana protegitu bihar deula iaia. Ia. Bai, iaia, bai. Mekatxik lamar, ez da? Ze, azkenean ez, gure planeta irula ordenak itsasoa dira, eta babestuta daukaguna, bada, euneko bia, euneko irua. Oso, oso, oso gutzi. Oso gutzi. Eta de... ze notatzen da, ze desberdintasun notatzen da babestuta, eta ez da honan babestutan aldian? Bueno, ba, oso azkar ikusten da, osea, animaliak asko zea handiagoak. Hori, dudara gabe. Ez, hori, ba, baita ere urpekaritza egite duzunean, animaliak asko zea lasaiago, urbiltzen dira, ez dira, ez, zungatik... Bai, badaki, esatu zela bere bila, ez da? Ez disfrutatzen, gero baita ere, bioanistazuna, osea, ikusten dien espezie kopurua asko zea handiagoak, leku babestu batean, ez babestuan baino, ez babestuetan zaborrasko ikusten da. Babestuetan baita ere, batzutan, ez? Azkenean itsasoan beti ez dugu. Zuk lurrean leku babestu, osea, leku bat babestu duzunean, ez, ba, esiak jartze dituzu edo zeosar mugatu egiten duzu, baina itsasoan ez dago mugarik. Orduan, dana nahazten da. Baina, bai, eta proiektu hori, bada, bueno, hiru itsasargi, eta, bueno, aurkeztu dugu hemen Donostiko Zima Supera, eta, bueno, hainbat lekutan proiektatzeko, eta bada, hori, badira imaginak urraspikoak, eta baita ere elkarrizketak egin dizkiogunak, bos, arrantzaleei, urpekaritza zentruak dituztenei, eta bar, eta, ba, jende guztiak ikus desan guk ikusten dugun urraspian, ez? Osea, modu hurbil batean ez da, osea, bada, zozer, osea, ez da teknikoa edo, ez? Bai, eta, ikusi alda, eta... Bai, hori da. Eta adibidez, hor ikusten dezuena da askoz leku gehiago babestu beharko ziala, adibidez, edo leku gune horietan galtzen nahi dianak emateu, ah, jau galduta dago, ah, hor utziko dugu, alperri galtzen guen diketa gehiago. Claro, gure kasu gehiago inbiartza jo leku horiei ez daudenak babestuta eta... Hori da. O, ez dakit. Bai, ze argi dago... Garaia jarri, o kuota jarri, o ez dakit noiz eizian bezala, no? Hori da, batutan bai. Bai, o bestetan ez, o unbekiten nahi dianien o arrautzak inez atea, edo ez dakit. Hori da, bai. Hori, agusti, ze ikusten dena da, ba, a ber, itxasoan, ba, lurrean bezala, ez? Ja, baude hainbat espezie, pues, ja, kaltetuta daudela, batzu, ba, ez? Estintu egin direla, desagertu egin direla. Baina, egia da, arnasten usten diogunean itxasoari? Arnasa zeu. Edo planetari, ez? Oro korrean, ba, hobetu egiten direla. Jo, pandemian ikusi genuen. Hori, pandemian ikusi genuen, ez? Pandemian izugarri ondo izladatu zen. Ba, hori. Hori, azkenean, ba, baleku gehiago babestu behar direla... Eta kuotak jarri edo hori, zu dinosuna, epealdiak baita ere, ez? Arrainek ere estresa sentitzen dute. Orduan askotan arrautza jartze dituzte, baina arrautzak ez dute aurrera egiten. Claro. Ez diakumea jaiotzen, edo, bueno, ez, ba, gauza ezberdinak. Eta nun ikusten dezue gaitza gehiena, zein da arazo bortitzena? Arrantza, okutxadura, bueno, danan geiketa izangoa historia, ez da? Bai. Diken ben ikusten detena, Euskal Herrian, da... Gu surfistak izan dare, bai, nola itxasadar guztiak dauden espigoiz beteta, ja ezin du sartu arraiak ondo, errekatik gaina zaborra jetxi izan da, guain nahiko ondo, baina azkenengo irurogei garrena markadatik guain dala, guain arteren leku batzutan, bai, ze koloretako ura jitezian, ze histori, eta azken euken, ez amu arraiak, ez txorillak, baina ez dugu, aitak esatit, alusina oiteula, behasainia juteala, eta ikuste itula, arrainak, atak, gauzak, zate, jo, eske, ni txikian itzanean, horre zintzen ez da bainatu. Claro, eta ez zion animalikan, oza, egun baten geiztezan dana plastikoz josita, beste egun baten bi metroko aparra, beste egun baten, eta zaten, hori da hori triskantzein deuna, ez da? Bai. Eta naturak zein darradakan horri buelta amateko, ez da? Bai. Baina kasu inbiar dugu, ez da? Horria. Azkenean, ez, bai, gu baita ere, bizkaitarrak izan da, jo, Bilboko itsasarrean baita ere, eraldaketa izan da, bueno, ez, oraindik asko dago egiteke, argi dago, baina, hori adibide argia da, ez, zelako, bueno, ba, hori, aldatzen baldin badugu, ez, urak tratatzeko sistemak eta lekuak babestu eta ez dakiz er, ba, hobekuntzak nabari. Baina da hori, no, osa, guztien kombinazioa, eta ez bakarrik, gauza konpondu baizik eta lehen komentatzen genuena, jarrera aldatu. Jarrera aldatu, bai. Egitearekiko, ez da, ez du ezertarako balio garbitzeak jarraitzen badugu zikintzen. Jarraitzen badia labaduran gauza kimikoak botatzen da, gauza ez da gizet, azkanien zeatea aigea, bai. Bai. Petatxo jartzen, baino ez gea sauria konpontzen. Hori, hori. Bueno, ondo, haure, itxura hartzen nahi da, laizte erbiunduko ja patatak, eta birrinduko guriñakin. Hor usten dut,
Hane ur pixka gehiago bihar dezula. Bai. Pixka, de? Tanto bat, gehiago ez, eh? Baina txorrito bat biharko zu, bai. Hau bota. Vale. Epa, hemen ikusten da zein ibiltzen den txian, zukaldean, eh? Bai, ez da. A ber, nik zukaldea guztoko dut, baina, karo, eske bere maila bada... Oda, zureitaren... Tope, tope gama. Txukunketa, ondo, ondo. Hau, eki jasako izkizute hemen digan. Bai. Hori, gehiago botako dute horrela ondo. Ni uste erdia... nahiko, ni uste bai, nahiko. Vale. Erdia hola bota zu, ez da? Bai. Bueno, eta, zuetako bat ez dakit argazkilaria da, baina egunduko argazki dotorek ekarritu zu, ez da? Bai. Ba, tantakeko taldeko argazkilari asko dauzkagu. Vale. Ordu zuek etxeate. Ez, ez. Ikatxiz lamar, bale, bale. Pues. Baina, ba, argazke batzuetan bai egon garela laguntzaile. Osa, vale, urpegaritza vale. Egiteko argazkiak, egon, jaro, flasa ez dakiz ere, ez? Osa... Biok itezu urpegaritza, bai. Itxezate? Ze ona, ze ona, ze dotore dan itxasu azpitikan, eh? Bada, pasada bat. Ezke, pasada, beste mundu bat. Eta sentzazioa, ni pio gostezia baita sentzazioa, bai, eh? Egon bertzea lasai, ez da? Inoako soinurik, ez ez? Pake galanta, ala da, ala da. Bota, a ber, ze topatuko dugu? Piturtero egiten dugu tantaken egutegi bat, eta egutegi horretan ipintzen ditugu, bueno, bai tantakeko hori, taldekideen argazkiak, eta baita gure, bueno, lagunak edo dauzkagunak, ez da? Donzeia, deitzei hori, hau nahi txistua, deitzei hau txistua, ez da? Bai. Ona, zuen nola deitzei hau zuen zientifikoak? Labros mistus. Labros mistus, bai, gauza berriatik hasi edo, ondo. Bai. Da, eko guzolan... Eta da, izkira, eh? Bai, bai. Danak dira kanta hori txasoko argazki ezberdinak, lekuz bendakoak. Horra, horra, ikusi nahi dut, horra, asmatzi dut, venga, venga. Bota. Ona, hori zer da, kril bat hola. Hori, bai, plaktona, bai, urpegaritza egiten goazenean, eramate ditugu sareak, ez? Bai. Batzutan, plastiko, mikroplastikoa jasotzeko. Eta pikauta gelditzen dira. Eta beste batzutan, hori, bai, plaktona, orduan, eta bizirik daude, osea, hau da, animalia bat bizirik, hainbat argazki aterata, eta horregatik ikusten da, argia, ez? Bioluminiszentzia. Bai, kalamarrak eta egiten duten bezala argia. Ze ona. Bai. Argazki asko eginda eta gero... No, bai, makro bat, bai. Zer dotoria. A ber, hori zein da, Unai izan alda. Unai bai, basuko... Bai, Unai eta gondolota zeño. Bai, ze, aurten, pasain dira, 10 urte Antartean egon ziala. Vale, bai, juntzian kepakin zuzta. Bai, kepakin, bai, bai. Horaintziak hemen, bizkait ardanei, ona, ona. Venga. Itxasotik han Bizkaia urruti da, itxasotik han oso helduta gaude, egia san. Hombre, bai, bai, bai. Surfistak eta belantzin da biltzeganak. Hemen, eharra, dordokak, ze politak. Eta hemen jendia guzti guzti daula, dordoka ikan bandin ikusten dira, eh? Claro, tarteka, bai. Eta, bueno, eta lehenengo argazkia barkatu, eh? Baina koralak baita ere badaudela. Vale. Hau, korala dira, eta baita ere jendia asko guzti du. Ez daudela, eta badaude. Hemen, gure txangurrua. Donostiarra izango hori. Ah, bale, hauek kukukuek... A ber, ez dakit ditzagokia da, baina mokorduak eta hola ditzen dio. Ez da, ezea txorizo antzia gola da. Bai, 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 hori zein da? Drona ekin atako. Drona ekin. Bai. Hemen, ona. Bale. Hau olatua, Xabier Urresti den belantzia. Vale, Xabier Urresti jauna, goraitzik bai, bai hemen dika. Hoi, zea ba, ez alda barbaina. Barbaina baita ere bai ditu, zaio bai familiakoa. Salmoneten familikoa, ez? Ez que bai da blenidoa, karo, orain ez dakit. Blenidoa, ez que hau izi zientifiko eta gu, ozea, basterko izena bakarri azkio. Ona, ze polita garrazkia. Eta hori, eta urtero egiten dau, bueno, eta arain urrian gaude, baina, bueno, erakutzen egin izuen, ze abenduan, ja izango dugunez salgai. Berrilla. Berrilla. Argazki berriakin, ez da? Hori da, bai, bai. Eta bertatik lortzen dugun dirua, ba, proiektu ezberdinetarako erabiltze dugu. Ze ona, ze ona. Eta, bueno, gero ekarri dugu beste argazki temore jartzen duna jendie, baina egia esan hemen gaitzak gubea, oie baina, ez da? Hori da, hori da. Haiek beti izan dira hemen, eta hau da honetan ez, gehiago heldu dira, eta jendea, bueno, ba, larritu egiten da horregatik, eta baita ere, orain gehiago hau dela, edo urbiltzen diela gehiago, ba, dordoka gutziago dagoelako, egaluz egutziago dagoelako, ez? Eta hiera ere jaten dira, ahi dira hau jaten dianak, orduan, pues, gehiago sortatzen dira, baina beti izan dira hemen, claro, beti on dia, gukitxa soa eta genien hori da, esaten zuen bezala, igual getxia zertzia ez dia tortzen, baina iparra izia eta balin bada, ba, oiek, belauntza egin bezala tortzen dia, ez da? Bai, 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 bai. Eta oso arriskutsua dia esaten duen bezala, bai, ez da? Osea, ematen bai zue... Bai, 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 zehabe baira, detzen dira marmoka faltzuak. Marmoka faltzuak, eh? Bai, ze, izatez ez dia marmokak. Baira, animali ezberdin askoren elkarketa, orduan,
Marmokan familikoare, o sea, marmok, ez, eh? Ez, ez. Vale. Horregatik ditzen zaio marmoka faltzua, bai. Vale. Bai, bai, eta, bueno, hemendik egiten dugun deialdia edo, no? Horrelako bat ikusten dugunean, edo bintzat itxasie irekian. Bueno, ez dauk kalterik egiten, ez dago arriskurik. Hor gugauze itxasontzian, eta ikusten badugu, favorez, pues... Bueno, utsila zai, ez bai, ondartxan bagauz, pues bai, igual alda hartu eta urrunera eraman, edo, bueno, edo urrundu, edo, baina... Baina utzi, bueno, beha dago bere lekuan, igual gu gaudez bere lekua zapausten, ez da? Hori da, betu, perretxiku pozointzu gala, ba, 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 utzizak perretxiku gala zai, ez da? Bai, bai, de hecho hori, argazki hori, tantakeko kideak egin zuen, Carlosek, eta, ez, eta, oza, bera, ureta sartu zen, urbildu, ez dakiz, eta ikusi zuenean, ja, tentakuloak lusatzen ari zela, ze hasieran, pues baira, 10 metro edo, baina, heldu aldia, 50 metrotara. Ufa! Orduan horra ya zizenean, pues bueno, ba, itxasuntzia berriz, eta hori da. Bai, ibili, oida, zubi baten izkinan zoaztenian bezala, zubitik ez erori, baino, hori da, azkenian, ba... Bakoitza bere bizia egin esan, bai. Dudi, gabe. Bueno, hementxe, niei naiz txikitzen hemen barazki batzuk, piperrak ezin hobe garbitu dituzu, patata listo azkaba hemen gurina eta limoia gota eta birrinduko deu, eta beste reportai bat ikustea jungo, ados? Ados. Ba, zehazki jungo geha, Galdamezeaino, Areitz Zoro baserrira, eta ikusiko zuez, proiektu txuguna. Zuena bezala, baino lurrian. Oazen area. Kaixo, Joseba, Aspaldiko, Jonkolin honaz, etxagutzen hau zu ez da. Bueno, ba, gaur bisita berezi bat daukagu gure baserri eskolara, eh? Pagasarribide eskolatik, Bilbotik, ongi etorriak! Proiektuarekin hasi ginen orain dela 30 urte, ba, berreskuratu egin genuen baserria osoan. Gure asunto gogorrena momentu honetan da lorazantza ekologikoa, eta nekazaritza ekologikoa. Orduan, aholkuak ematen dugu, ba, aixeako hortuei, udaletxetik udaletxera goaz montatzen lorategi ekologikoak eta sensorialak, eta erreserborioak. Zer da erreserborioa? Bueno, pues, montatzen ditugun hori lorak, lore auxiliarra da, erakartzeko somorronak, bai polinizadoreak, edo arrapalariak, ekilibratzeko pizkat ekosistema, hortu ekosistema. Galdamezen gaude, Artxe auzoa. Eta gaude Dorre Loizagaren ondoan. Leku zoragarria da, natura singuratuta. Hementxe topatu alduzu lasaitasuna, pakea eta familiak eta turistak hori behar dute. Ametik pasa dira 4500 ume urtero, otsaiatik aurrera egun guztia gauden mekin, inguru giroko gauzak azaltzen, ogia egiten, txagarzukoa egiten antzinako moduz dana, eta gero animalien tailerrak, holan hementxe baserri aritxora baserri eskolan. Gero bai, aterpetxea dabe bai, hementxe asteburuetan adibidez, familiak datoz, eta hementxe egiten dutena dira, bai ekintzak eta lo egiten dute hementxe. Aritxoroako hortu ekologikoan gaude, hementxe egiten dugu gauzak, ekintzak, baina gaurkoan egingo duguna izango da beste tailerrak. Ogi gintza, zagarzukua eta animalien tailerrak. Orduan, ogi gintza, pues ogi gintza oso polita da. Uste dut, euneko 80 eskatzen digute hori ogi gintza egin. Egiten dugu dana, ba, oreatu, ba, gero figuritak egin, edo Galdameseko gazak, bebai barrak, eta gero sartzen dugu, antxineko muguzan eginda, gure labean. Azkenean, banatzen ditugu egindako ogiak eta eraten dute etxera. Gaurkoan ere, ba, animaliak ikustera goaz, hori da animalien tailerra. Animaliak ondo zainduta daude, eta haiek zaindu behar dute. Orduan, zarata egin barik, eta korrika egin barik. Animali ezai batera gustatzen zarata. Beti, esaten diego, ba, ez direla jostailuak. Animaliak daukagu denetarikoa. A ber, hegaztiak pilo bat, pauma, txitoak, txitondia, txito txikiak, gero balkibak, sedosak, gero bebai daukagu astoa. Batxu daukate izena, beste batzuk ez. Ardiak, ariak, bildotsak. Ere bai txerria, euskal txerri bat, ba, nino du izena. Eta indioiarrak, antzarrak, antzarra txikiak, olako animaliak. Ba, behiak izan ezik eta zaldiak izan ezik denetarikoa. Eta azkena, ja, zagarzukoa egiten du, antxineko moduz egin da ere.
Orduan, horrek esan nahi du, daukagula dolaria, antxinikoa bebai, eta haiek usta egiten dute, segun ze sasoietan, eh? Porque normalmente sasoia egiten da urrian edo azaroan. Matxakatu egiten dute bebai, eta egiten dute prozesu guztia. Eta azken momentuetan, pues edaten dute. Eta beti aipatzen dugu, komentatu behar dutela urasoei, familiaren artean, erosi behar dutela fresko. Eta han bertan etxean, egin. Ez, dendara joan eta kasabaten sartuta daudena edan. Gure helburua da natura edo ingurumena errespetatzea, bebai gozatzea, eta ba, Bizkaia ezagutzea ere. Enkarterrietan gaude, eta jende asko ez du ezagutzen. Galdamezen gaude, Bizkaiko hirugarren herri handiena. Lehenengoa da, Orozko, gero Karrantza, eta gero Guk. Bueno, Joseba, gaurko zamaitu duen dugu. Ea laster gauden, hementxe Aritzoroa baserri eskolatik. Bale, ondo pasa, agur! Hau, Pakolino familia, ze pulamentu dakazuen, ai ama, eh? Horrek, ni asko jakutzi zin, eh, zeatikan. Hain gauza, hain ondo ditu eta zuaitz baten zion da ni esaten nion. Dan ekologikoan ditu, eta zaten, zeatik ez tezu kimatzen ondo zuaitz hau, oza, fruta potologuak ateatzeko eta. Ta zertako nahi zu fruta potologuak, jo, ba, txakit, ahondi joa, jateko zagarra. Ta zertako nahi zu zagarra ahondi joa. Ta bijan hitzak, eta hola gatu nintzen, da arrazi guztiak, ha? Horre bai guk usten deu natura baino gehiago dakiula, ahi biltzerea zuaitza kimatzen, gehiago hilitezen, eta zetu, zuaitza gainea, aize txarra da honien, adartxarra beha botatzitu, hara esan zindezara, kimatu behar. Eta gero ne bai nola iteguen baratzean lan, eta organikoak eta histori, eta behar etxia, eta familia harra. Area jun, eta asko ikasiko zuen. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe, inberde una da, piperrei batzu ja bota, vale, zuk inberdiasuna da, hemen dago patata, tipulina, gurin pixkate da olioakin, da batzu ja. Inberesuna da, berta bota, limoi zukua atea, limoi zukua botako jozu, eta gurina ere bai. Eta dena pure patata antzeko bat ingozu, bale? Eberto. Bale. Eta zu inberdezuna gero prejitu inberde, honea bota berrezu, osagai hauei atxikitu ditugula, beste hori bai ingoitu zu fin-finak, eta berta botako dugu, gero prejitzeko den alkarrekin, bale? Bale. Hor, ikusiko zu, zuri gaiua utzi dezut, eta hola, patata nola fin-fina inbiar deun, ingo, chips bak bezala, zuritu, eta gero, paja, fin-fina, bale? Bale. Venga, esan dalanak, nik esan bezala batzu ja emango jot, eta zuek, ez dakit, nun biziziate, elkarrekin, aizpaseate, baino, nik bentsatzen dut ez dakit, guan dikan ez ziate, ja, elkarrekin bizi, ez da? Ez, ez, ja. Gaur egun bakizu, berroita marrute arte normala, bai, ez, bai, zaliteke, baina ez, ez. Ez, ni Urdulizen bizinaz, bai. Eta bera Ana Galizian. Bai. Galizian, eh? Bai. Bale, bale. Ea, bueno. Jozen, Lugo kokostaldean. Ian, behin, fijo, vamos. Bai, etorri bai. Iten. Etorte zea, bizitan. Lana dela eta etorten da, eta horrela baitu, ba, bizita gozoa. Ona, familia laguna, bai. Ezin jo, bia. Eta adibidez, nun iten dezuen, nun dakazue, egunia, nun elkartze zeate, o bakoitza bere txetik iten dezue lana, edo nola iten dezue? Bai, asko, online egin dezakegun lan gehiena, ba, bakoitza bere txean egite duguta. Ero, ekintzak, ba, epende. Guantxe zuen ogibidia da, tantak, hortan dedikatze zeate? Bai, bai. Bale, bale. Beste leku batzuetan baitere, bueno, nik baitere lan egiten dut. Adibidez, bueno, mare mazman, badela enpresa batean, bagoelan Galiziako kostaldean. Bai. Eta egiten ditugu ekintza nautikoak. Orduan jendea eramaten dugu ba, nabigatzera, surfeatzera, urpekaritza egitera, eta bar. Sí, bueno. Eta saldo egiten diegu, bertan ikusten duguna. Zukaldari bat behar dezue. Ah, bai, gaizki. Ondo legoke, tantaken ere bai, Zio, ona. Bai, bai. Zea, proposa, gero areatea, eta muskulu behar batzu janda, eh? Hombre, bai, bai, plan edarra. Egia san, Galizia, zenbat maite detenda, ze, paraje dan, eh? Bai, da, pasa, bai. Egia san, gaina badakit, bueno, ni Unai Basurko kine ona izan bi iru dara. Ean, badakizu bere belauntzak eramaten ditu area bere ekintza egiteko. Bai. Eta badakit, zu eta nik ekintza berian parte hartuta gaudela, ez da? Bai, hori da. Elkanon proiektuan. Elkanon fundazioarekin bai duela, aia urte batzu, ez? Bai, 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 bai. Bia, emeretzian izan zan usten dut, ez da? Elkanoren urte urrena ospatzeko, ez? Izan zala travesia bat, Getariatik Sevillaraino. Hoi da, eta nik hartu nun parte, A Koruñatikan Kaskaisea nio junitzen, eta zu gintzen nun lehendabiziko etapa, ez da? Nik, Getariatik Koruñaraino. Getariatik A Koruña, han beha jetxi, eta ni hartu, eta eman zin
timoia, eta venga, tira, Joseba. Eh? Eskerrak, Gonda, en Unai, eta ze jende ona dan, eta zenban maite duten itxasuare bai, Hombre, pasa. Nola zaintzen duen. Bai, nien bat urtetan izan zen hori haiekin lanean, ez, pakean, eta bai, eta pasabat da hori, zelan, haiek zelan, zenbat akiten navigazioari buruz, eta zelan irakasten dizuten oso modu hurbilean lasai zaudela, ez? Osea, emate dizuten lema, eta venga, ja, bai. Zutan konfiantza osoa, lasai, beitu, nondik datorra izea, zer egingo dugu, ez dakiz erda? Bai, pasaba. Hori da, Unaien ikastarua, bai, Unai, bueno, eta gonena. Bai. Ze ikastaro garra dan, zeatea bihaiek aurrenengo egunean pizkatera kuste izu, eta gero zuri pasatzizkizue ja, esaten den bezala, historik. Eta ja, zurek eskakasten dia, eta horri ikasten da benetan, egia esan, ez da? Hori, bai, baina konfidantza pila bat izladatzen dute. Bai, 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 izute, dudik gabe, dudik gabe. Bai. Bueno, eta badakizu Peru aldean ibili zehala, ez da? Bai, bueno, kirolikasketak egin nituenean, janginan, zanda, Deporte Sin Fronteras, moduko erakundea sortu genuen. Eta Perun ibili ginen ezik eta fizikako irakasleei, bueno, formakuntzak emoten edo. Vale. Eta oso esperientzia polita. Zer ma demora egon zinean digan? Iabete bat, askorik ez, bat, vale. Iabete txo bat, udan partean. Baina, bueno, nahikoa bizitzako prioridadeak aldatzen ikasteko edo, bueno, no, nik uste dut horri esker gaur egun ere tantaken. Tantaken, zorri. Bai. Ondarretako batzuk bai. Anik etorriria, bai. Ez da? Bai. Ona. Bueno, hemen txe, gaur egun badator, eta eman berdio egurra lapikuei. Inbiarezu hau berrendu. Vale. Sartu eta berrendu. Gatza pixka botako izut. Vale? Xoxitos gehi biliko, ez da? Venga, gatza pixka bota. Vale? Oso ondo. Piperrak martxan dazkau. Eta hemen ere, hau dena martxan dakau. Bai, bueno. Ni lagunduko izut hau pikatzen, vale? Vale. Ingo deuna da gauza bat. Hau pikatuko deu, jarriko deu nasketa martxan, eta guantxe bot... Bueltatzen gea, atunakin lapikuan eta hoiekin lapikuan. Guantxe gata. Bueno, dena martxan dakau. Botaitugu barazkik onea, buelta eman dio eta hor txekau bateatzeko. Pure patatare birrinduta dakau hemen, eta ni bani joaia platera eratzea. Beitu, a ber, beste aldetikan listo dakaun. A ber... Ezin hobe dakau, gaina bere testura bikaina hartu du. Mostu ingozu, bale? Ederto. Triangelutan, horrela, horrela, eta horrela. Labanakin edo... Vale. Labanakin ondo, ezta? Bai. Venga, hau listo, oso ondo, eta bani joa plateratea. Ega luzia, huelta eta huelta ingo dugu, eh? Zue xamurra guztatzea altaizue, barrotikan. Bai, bai, oh, ondo inda. Bai. Vale, vale. Bai. Batzu badu, gorrilla ezin duen ikusi, eta horrela tikan galdetu. Ez, horria. Zuek ez dakar zuek uidokan. Beitu gainea, piperrakin da, tipu zeakin, ze itxura hartu duen, eh? Beitu, huelta eman, eta kanpora. Ez dena ikei horitia. Oso ondo, eta hemen, banijua. Bueno, eta jendia, eskuba botatzeko, zuei laguntzeko, nola alda lagundu, nola alda parte hartu, guain esan berdezu ez dakizare sozialetan, edo... Esan dezuen bai. Turro hori iteko area jun ikusi eta gauzak bai. Jaso, garritu. Arde batetik daukagu webgunea tantak.eu eta hor daukagu salmentan bai kamisetak eta baita egutegiak ere. Bai. Eta hiru horrekin, pues hori, proiektu hau ipintzen dugu martxan. Eta gero sare sozialetan jartzen dugu proiektu guztiak. Horreta hori badagola, bai badagola eguneratuta. Eta ez, eta hor jartze ditugu ekimenak, eta asko zabalak ja etortzeko bolondrez nahi duena, eta parte hartzeko, beraz, bai. Ze ona, ze ona. Mm-hmm. Bueno, badak izue, tantak jarri behar da, o nola jarri, ze jarri behar da zehazki sare sozialetan? Tantak.eu. Tantak.eu. Horia. Ba, antopatuko izue, iepala. Antopatuko izue, bia izpak, buru belarri, eta badak izue, zuek, laguntzeko presbali mazabete, area saldo. Bueno, hau, esekola jarriko ditut. Bat alde batea, bestea, eta ni uste hiru nahiko izan joala. Ez dugu jarriko hau atuna baino gehiago, ez da? Zeako itxura ona, eh? Itxura harra, ega. Guantxe emango jo, aginakin. Ta koloretxu. Ta koloretxu. Ba, aitak esan dit, ez astutzeko, zera, perezila jartzen. Bueno, bigote, azteko tamen, mila esker, itzazuen ekimena gantikan, jarraitu hor. Borrokan, dago hemen jarraituko dugu laguntzen, alde une horretan. Besarka da hondi bat, dago egizue, tanta, dano dakau jartia tantan bat. Aio!